Azteko, gauza bat esan behar dizuet. Handitzen garenean, gauzak erabat nahazten zaizkigu. Hau da, gure bizitza korapilatua egiten da. Eta orain, gure patxirakaslari buruan sartu zaio, antzerki bat egin behar dugula. Lehen, ipuin bat zen, baina ez, orain monologo bat. Klaro, monologoa fasion gehiagoak dira. Patxik, esan dit, bakarrizketaren gidoia egitea esan dit. Baina agindu danean, zirritzamen eta zirritzan marrak eta horrak egin dizkit. Baina nik diot, zertarako egin nire buruaren aurkezpena. Hemen denok ezagutzen banauzue. Altza ez ala atza nik alaitzen daizela ez dakien eta nik mustuko diot gezurra esatagatik. Zer azaldu behar dut, morba duten kontuak, orain dela 2 urte ez neukan ezen gordetzeko. Baina orain, gauza pila bat ditut gordetzeko. Astearekin gauzak asko korapilatzen dira. Nire aitak arazo larriak ditu lantegian, eta non esplikatzen dut hori nire klasean. Egun batean etxera etorri eta triste zegoen. Eseri eta berela izan zigun lantegia itxi behar dutela. Baina nik ez naiz ikusten hor eliza batean diru eskatzen. Ez. Eta gainera gustatzen zaidan kamisa hori plantxatzen. Edo gauza gokerragoak egiten. Ez da bateratxe egina aita mozkortia etortzen denean 2 edo 3 lagunekin. Gainera lani gabe dago eta eman esaten diola. Zuk orain lanari gabe hainbeste greba eta hainbeste manifestazio hor. Eta orain kalean zaude. Begira beste hori. Hor nagusiaren ondoan eta grebari gabe eta orain nagusia. Ta zu hemen kalean ezer egin gabe ez duzu ikasiko inoiz. Eta lako batean ikusten duzu ez dela naleko kontua bakarrik. Ez, gau guztian hor entzuten iskanbila berdina. Eta ikusten da zure gurasoen maitasuna itzalita dagoela. Eta bihotzean min hartzen duzu. Eta sabel barrenean putz handi bat sortzen zaizu. Eta zure buruari esaten diozu. Akabo, nandu egingo dira nire gurasoak. Ez dut hasi nahi. Oihu egiteko gogoa ematen dizu. Eta handitzarekin batera, arazoak eta iskanbila bakarri sortzen zaizkizu. Emakumetxo bat eginen nagoela esaten diete lagunek, baina ez da erraza. Hormona gorak eta berakate dituzu, eta ez dakizun zaude. Ai, beste gauza, mutilak. Nolakoa diren mutilak, martekoak dirudite, eta neskak venusekoak. Baina mutilak bai begizorrotzak dituztela, begizorrotzak. Nire klaseko mutilak umeak badirute, beti makinak eta txorak erikin, baina beste mutil batzuk begiak titietara joaten zaie, eta beste mutil batzuk eskuak olagarroak badirute, eta beti zerbait ukitu nahi dute. Eta DBH-ko mutil batzuk beti giharrak indartsuak, baina garuna hau daukate, hau. Ez dut ulertzen nola, ni mutiko guztien aurrean egotea eta nitan ez fijatzea. Baina maita llegatzen denean, klaro, lerde jarioa hastea. Orduan, ni lotxe gabe egun batean galdetu nion mutiko bati. Baina nola fijatzen zara nesko horretan ez dauka ezer, fular horretik goraka. Orduan berak esan zidan. Baina guri mutikoa ez egun porta zer dokan fular horretik goraka. Guri portziguna bada behaldean dokan guztia eta badauka gauza asko eta... Baina gero, errealitatera jaisten zarenean, mutilei neskakentze badizkidezu, futbolean petxatzen ari dira erratu guztia. Eta ni galdetzen naiz, zertarako behar dute hainbeste neurona, batekin aski dute eta. Bueno, hemen utziko dut ez darria lehortzen ari zaidalako. Gainera, bakarrizketa honetan, bigai nagusi ukitu dut. Bat, zoriona bere zoritzarrarekin eta bestea amodia bere sexuarekin.